Ariketa honetan, dauz, lagun bi, Ander eta Leire, eta Anderrek eratzen zo Leire. Nik lau disko ematen badizkizut, horon, azkeran, nik oiko ditut Anderrek eta Leirek, Anderrek X diska doko. Horon, Anderrek lau disko ematen badizkio Leireri, Anderrek iko ditu orduan lau gutxiago eta bestea lau gehiago. Vale? Eta hori honetan, esaten da, orduan Leirek Anderren diskoen bikoitza izango du. Leirek, gehi lau, izango dira. Anderren diskoen dagoenez bera biderbi egin du bikoitza. Daukagu lehenengo ekuazioa. Vale? Bigarren kasuan, aldrebez da. Leirek emoten badotzo Andoneri 6 disko, oron, Leirek emoten dotzo 6 disko Anderreri parkatu, oron, Anderrek eukiko ditu X-Keizai eta Leirek ikentzen. Eta momentu honetan, gertatzen harremana da, Anderrek izan dituela bestean bikoitza. Anderrek X-Keizai izango dira bestiaren bikoitza. Hemen daukagu bigarren ekuazioa. Orain, izango dugu. Bi gehi lau berdin bidertzen ditugu 2x ken 8 lehenengo ekuaziotik eta bigarrena x gehi 6 berdin 2 ken 12. Ordepen metoda erabiltzen badugu, engo dugu adibidez hemen hartu x, digo x, y parkatu. Y berdin 2x ken 8 ken lau, hau da, y berdin 2x ken 12. Orduan, y-den balioa bigarren ekuazioan horrezuko dugu. Eta geratuko da. X gehi 6 berdin 2 aldiz y. 2x ken 12 ken 12 berriro. Orduan, x gehi 6 berdin lau x ken 24 ken 12. X bestaldera x ken lau x bakiak bestera minus 24 ken 12 ken 6. Hau da, minus 3x izango dira, minus 42. Hau da, x, hau da, minus 42, zati minus 3, hau da, plus, eta geratzen dira 14. 14 diska. X-en Anderrenak. Vale? Eta jakin ondoren zenbat diskak dituen Anderrek, hemen horrezuko dugu. Y berdin, bi bider 14, ken 12. Hau da, 28 ken 12. Hau da, 16 disk. Hau dira, Leirek dituenak.